Argiaren podcastak. Egon Harria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri entzule, Egon Harria saio berri batera, gaurkoan bioaniztasunaren galeraz hitz egingo dugu. Eta entzuna izango duzu bioaniztasunaren galera dela lur planetak duen krisi ekologiko handietako bat. Hain zuzen ere, 9 muga kritiko dira planetaren zikloetan gainditzetik gertu gaudenak. Eta entzun ondo, banaka esango dizkizut eta. Krisi klimatikoa, ozeanoen azidotzea, ozono geruzako zuloa, nitrogeno eta fosforoaren zikloak, deforestazioa, biodibertsitatearen galera, atmosferaren kutsadura partikula bidez eta kutsadura kimikoak horiek muga biofisikoak gainditzeko gertu gaudenak. Eta zehazki, biodibertsitatearen galeraren arazora etorrita, datu batzuk ere honakoak dira. Urtero, 27.000 espezie galtzen dira giza jardueraren erruz. Landaren 12%, hegaztien 11% eta ugaztunen 25% berriki desagertu dira edo desagertzeko zorian daude. Horiek, atera daitezkeen datu batzuk, baina gaiak askoz gehiagorako eman dezake eta hortarako dugu gurekin Aitziber Sarobe, biologoa, Naturkom taldeko kidea eta UESI Unibertsitateko irakaslea. Ongi etorri Aitziber. Eskerrik asko. Zuri ere sarreratxo bat egingo dizut eta aipatuko dugu biologoa zarela, Naturkom elkarteko kidea eta UESI Unibertsitateko irakaslea ere bazarela. Gaian gainera pixka bat, tokatu zaizula jartzea edo esango dugu. Eta horretarako, bagian, bioaniztasuna badelako zerbait zabalagoa edo, deno gulartzeko moduan den hitza edo modu xeagoan edo zer den bioaniztasuna, biodibertsitatea, nola ulertu behar genukeen? Hitza beak adirazteu, ez? Bio da bizitza eta aniztasuna, aniztasuna, ez? Ugaritasuna eta ezberdintasuna. Kontua da, bizitzaren anistasun hori ze eskalatan ulertze deun. Nik esango nuke gehienon buruan edo historikoki bizidunen eskalan ulertu dala, ez? Animaliak, landareak, bizidunak. Baina biodibertsitatean edo bioanistasunaren barruan, baita sartzen da anistasun genetikoa, baita sartzen da, hau da, eskala kontua da. Baina azkenean da bizitzaren beraren anistasuna eta anistasunak esan nahi du ugaritasuna eta ezberdintasuna. Sistemaz ari gara, bizitzaren sistemaz. Eta hortik, eta helduko diote, hor esan dituzun planetaren mugak. Muga horiek, faltazan planetaren mugak gaur egun ezagutzen dugun bizitzaren sistemari eusteko. Dena dagoelako harremanduta. Ez dira, muga horretan ezarri diren, esango genuke 9 edo dimensio horiek nahi badeu. Inflexio puntu bestela, ez? Bai, eta danak inflexio puntuak dira bizitze sistemari, planetako bizitze sistemari eusteko beharrezkoak diren dimensioak ulertzen direlako. Harremanduta dago guztia. Batak besteari eragiten dio. Gaur eguneko lurreko bizitza ez dagoela eta ez da ere gaur egun ezagutzen dugun lurraren beraren izaera fisikoa ez dagoelako ulertzerik bizidunik gabe eta alderantziz. Transbertsaltasuna hartu dezakegu pixkat, eta gero ez dakit ohiko den horietan eta aipatu ditugun mugetan adibidez, mailakatze bat egitea edo, adibidez, klima aldaketarena oso kontu ezaguna eta zabaldua da, eta agian bioanistasunaren galera ez hainbeste, naiz eta batak bestearekin lotura izan dezakeen? Bai, nik esango nuke arazo bat daukagula orokorrean sistemikoa den edozein esango genuke gertaera, fenomenologia edo eta objektu ulertzeko eta horren baitan aritzeko. Horrek eskatzen du ezinbestean simplifikatzea eta simplifikazioak egiten ditugunean ikuspegi orokorra galtzen dugu. Eta hor da guzti honen ezintasuna eta trampa. Biak batera. Orduan bai, klima aldaketa hitz egiten da zerbait fisikoa edo fisiko-kimikoa balitz, bakarrik balitz moduan, ez? Eta klima ere bizitzak baldintzatuta dago planeta honetan.
gertatzen dena, hori dena batea lantzea oso komplikatu dela. Orduan, hori erresten dugu, nolabait algoritmo matematikoen bitartez, fizikara edo kimikara eraman da. Baina hor bizitzak sartzen dian, beste komplikatzen zaizkigu eskemak, eta gero sartzen dira gaina bestelako kontu batzuk esateko balioak eta olakoak atera egiten dugula ekuaziotik, eta ezin da. Ezin da. Klima aldaketak kezkatze bagaitu gaur da, arriskuan jarri dugulako gu geu sostengatzen gaitun sistema bizidun hori, bizidunek osatutako sistema hori. Oan, bat gabe bestea ikustea egin daiteke noski, eta interesgarria da bere horretan, baina hori ez da ezarren konponbide izango. Beraz, lotura badaukate, danak elkarrerain batean bizi dira, eta badauko galdera hori edo okertze hori, baliabideen okertze hori, maila berean doa berantz, alegia, maila okerrerantz, hobeto esan da, edo leku edo aspektu batzuetan arazo gehiago daude, bestetan baino. Kontua da, esan dut guk ezagutu dugun edo gizakiok sosten gaitu gaitun sistema bizidunetaz ari naizela. Baina hori galtzeak ez du esan nahi bizitzak aurrera egingo ez duenik. Planetak eta naturak ez gaitu gu behar. Gu esaten dudanean da homo sapiens sapiens espezia. Ez gaitu behar. Gu desagertzen bagara ere eta agian hori da biletzen ari garen etorkizuna, ez? Bizitzak aurrera egingo du. Aldatuko direnak dira beste osagai batzuk, eta aldatuko dena da sistema hori sostengatzen duten elementuen gaur eguneko bilakaera edo posizioa edo hoien funtzionamentua, baina bizitzak aurrera egingo du. Orduan, menpekoa gu gara sistemarekiko. Baina oso zaila da pentsatzea gu biziko ez garen edo gure onurarako izango ez diren baldintza batzuk sortzearen idea. Bueno, ez dakit, gu etorri berria gara planeta honetara. Gizakia atzo etorri zen planeta honetara, eta baditugu dagoeneko neko ezagutza gizakiri gabeko, ez da ugaztunik akaso ere gabeko bizitza batenak. Ameskeria ez, ezagutza eta interpretazio hoiekin gaur egun ere txunditzen ditugu ume jaio berriak, dinosaurioa gora, bera, anetzegoen gizakirik. Eta errealitate hori irudikatzea iritsi gara. Ez dut esaten, hori nahi dudanik ez da gutxiago ere, gizakeri. Hori zen horrengo galdera, biodibertsitatearen galdera eraman behar genuen puntu bateraino nunku desagertuko garen eta horrela beste bizitza batek jarraituko duen. Ez, horrekin esan nahi dudana da antropozentrismo horren eromena, eta itxukeria eta hori askotan eretzat oso deigarria zaidala, ez? Ze azkenean gizakiaren onurarako planteamendu, onurarako edo gizakian superbibentzia beharko luketen estenatokiak bilatu eta lehenetxe aurretik ari gara gu kaltetzen gaituzten elementuak defendatzen, ez dakit desagertezinak edo beti-betikoak hemen bagina bezala, jakinda hori ez dela horrela izan. Horra ez, gara espezie bakarra, guzti honetaz, arrazoitu dezakena iragan batekin eta etorkizun bat irudikatuz. Orduan, gure esku dauen batian, ez? Zer lehenesten dugun zerrez, baina ezin duguna da trampetan aritu, ez? Eta are gutxiago ezagutzen dugun horri bizkar emanda. Bazen beste puntua, eta gainera, gian lotuta baldintzen kaiskartze horrekin edo guk egiten dugulako mailakatze bat nahi edo ez, zer den garrantzitsua eta zer ez. Ez da kasu horretan adibidez, gu gaztungaren partetik ere, beste gu gaztunekiko empatia gehiago sortza ere badago, hor badaude espezie morlo bat, galderan daudenak, eta asko ez ditugunak ezagutzen ere ez, eta horra azpimarratzen da askotan, ezagutzen ez ditugun espezien galderaren garrantzia edo esan nahi handi hori. Hori da oso komplikatua den mundua, ez? Zientziak hori arakatu nahi izan du beti, ez? Eta ekologia horretan oinarritzen da gaina, ez? Sistema hauetan bizidun bakoitza daukan kokapena eta elkarrekin ditugun harremanak hori ezagutzeaz eta horren baitan, ez? Gaina askotan erabakiak hartzean. Hor esan behar da, aurrenengo berritxarra da oso gutxi ezagutzen dugula guzti honetaz. Oso gutxi. Eta COVID bezalako fenomenoek erakusten digute gaina, gordinki realidade hori. Harreman asko elkarren, hau da, lehendabiziko ideia da eta garrantzitsua mundu honetan gauden bizidun guztiok elkarrekin evoluzionatu dugula. Elkarren ondoan. Eta hori bada
ideia garrantzitsu bat, ez? Sobran ez da binor, aurrenengo ideia hori da, elkarrekin iritsi gada gaurdaino. Egia da, espezie batzuk bestenganako duten eragina, nolabait, zuk esan duzu zailkatu, ez? Edo bai, garrantziaren arabera ezberdin du laike, hori horrela da, ez? Landareak, ez dute bizitzeko edo metabolismorako beste bizidun batzun beharrek, autotrofoak dira, guak haien beharra daukagu horreia kategorizatzen gaitu. Eta horre gaina, historikoki ere, kategorizazio horretan, ez, zerrendatu gaitu, ez? Gizakia jartzeaino, ia bizitzaren helburu gisa, ez? Naiz eta jakin hori ez da horrela izan, baina horrelakoak egin ditzakegu eta egin ditugu. Baina jakin behar duguna da, ez dakigula zenbateraino garen noren menpeko. Eta audio danean da, esaten duzu, empatia gure antzekoagoak direnekiko bai, baina eske agian gure antzekoekiko garenekiko baino beste batzuekiko guk menpekotasuna handiagoa daukagu. Eta hor, esate baterako, ni jarriko nituzke landarek edo izaki autotrofoak, ez? Benetan klima eraldatu dutenak historian zehar eta bizitzaren oinarri garrantzitsuak direnak beste maila batean jartzen ditugu, baina polinizazioekin bukatzen den momentuan, landaren ekoizpenekin bukatzen den momentuan, ez da pasako da, aieta zelikatzen garenokin. Bai, esaten nuena zen, ez agian gure antzekoena direlako, eta agian horregatik ere bai, baina batzutan ere aipatzen da, ez? Onura zuzenen eta ikusgarriena hartzen dugun horiek balioan gehiago jartzen ditugula, ikusten ez dituguna baino. Dudei gabe, eta hori bizidun guztiek egiten dugu, onura gehien deno daukagu, eta bagoaz bizitzaren sistemara zer esanik ez. Baina horrek ez du esan nahi, ez genukenik ulertu behar hau kontu sistemiko bezala. Eta hor dauzkagu utxune handiak. Hau da, gaur-gaurkoz galdu dugu, ez naturaren ganako begirune, eta begira da hori, ez, badirudi, etekin atera aldi geni esaioken hori bakarrik dela balioan jarri behar duguna. Eta horratzean dagoena da arrisku handi bat. Ez da bere ezkertatzen den kontua, sistemiko da, eta aurkitu ditugu arrazoi batzuk ere, edo zerrenda bat aurkitu dugu biodibertsitatearen galera eragiten dutenak, eta horiek dira garapen urbanistiko eta komertziala, nekazaritza jarduerak, ekoizpen energetikoa eta mehatzaritza, garraiobideak eta azpiegiturak, baliabide biologikoen ustiapena, natura habitaten eraldaketa, suntsipena zein espezien jokabidearen asaldadura, espezien baditzaileak eta patogenoak, katastrofe klimatikoak eta geologikoak, klimaldaketak, dena dute gurekin lotura pixka bat. Zuk zertan jartzen duzu arreta kontu honetan? Eskalan. Hau da, edozein bizidune bere ingurunean eragina dauka, ezinbestean, hori saiestezina da. Kontua da gure bizimoduari eusteko, hau da, gure jarduera ekonomikoei eusteko gaur eragiten digun ingurumen eraginak, zalantzan jarri dezaketela, gaina planeta mailan, sistema osoa. Eta hori eskala arazoa da. Gurean, Euskal Herrian jarriko bagina, guk daukagu arazo ikaragarria daukagun demografia tasa eta lurralde azalerarekin. Bestera batea gordinki esan da gehiagigea. Ingurune naturalak emango ligukenetik bizitzeko. Eta hor arazo badao. Batez ere Bizkaia eta Gipuzkoan horrek horrek gure bizimodu ulertzeko modu baten jarri beharko gintuzke. Harren atzean falazia asko daude. Esaten denean, hemen ekoizten ez duguna kanpotik ekartzen dugu, ez deana egiten dugu horrela. Ez daukagulako gaitasunik, ez daukagulako, esango genuke, nahiko azalerarik, eta ez da ere azalera horri etekin atatzeko modurik gaur egun daukagun konsumo mailari heltzeko. Hor eskala arazo badago. Eta horrek eraman beharko gintuzke gure bizimodua hausnartzera. Zer dan, inpaktu horiei begira gutxitu alduguna eta zerraz da, segun ni behintzat, geure ingurumen inpaktuak asko gutxitu ditzakegula pentsatzen duen horietakoa naiz gure zoriontasunari uko egin gabe. Uste, badaukagula nundik gutxitu. Baina eskala arazo badaukagu. Eta eskala arazo badaukagu gu gure mundu txikionetatik begiratuta, baina baita eskala planetarioari begiratzen badiogu ere. Zenik esan dut gure bizimoduari eusteko. Baina gure bizimodua ez da gizaki guztiek mundu honetan daukaten bizimodua. Ez da gutxiagorik ere. Orduan, guk gaina gure bizimodu honi eusteko, milioika pertsona bizi dira duintasunaren mugan, iristen badira. Orduan hor, gauza asko daude.
kontu. Askotan, sentsibilitatea aipatzen da lako kontuekin, biodibertsitatea besteko edo bermatzeko sentsibilitate gehiago behar dela, haien beste zerbait ere behar da. Bueno, nik esango nuke hasteko ezagutza ere behar dela. Eta bai, esaten da, ezagutzen estan hori ez da maitatzen. Ezagutza ere behar da, sentsibilitatearekin batera eta gero behar direnak dira horri begirako planteamenduak. Sozialak, politikoak, era guztitakoak, zan nahi dut, eta baliabideak, hori guztia behar da, baina bai, lehenbizi arazoa beraren dimentsua ulertu behar da, zertaz ari garen hitz egiteko, ze arazoa niretzat behintzat gaur-gaurkoz ez da txikia. Ez da txikia osartzen direlako arrazoi batetik pragmatikoak, biziraupenari begirakoak, etikoak ere bai, ideologikoak ere bai, gizaki guztiok ez dute pentsatzen bizitza eta bizidunak, lehen esan duzu, direnik errespetua sortzaienak, hor balio kontu bat ere badao. Ea, planeta guzti hau danak gizakien zerbitzura dagoen edo ez, batzuen pentsamendua hori da, eta hori horrela baldin bada, aldatzen da. Eta hori horrela den kasuan, gizakiak sortzen dituen bestelako errealitateek ere beste pixu bat hartzen dute. Gauza asko daude hor. Eta eguneroko lanetan, adibidez, kontuan hartzen, galtu nahi zuteak kontuan hartzen den biodibertsitatearen galdera konstante hau, demagun, plan urbanistikoetan kontuan hartzen da biodibertsitatearen galera, nekazaritza lan ohikoetan esango dugu, edo, eskala kontua ere izango da normalki, esan duzun bezala, baina horietan guztietan zenbaterainoko presentzia dauka gai honek? Ez dauka. Ez dau. Gaur egun gure lurraldearen planifikazioa helburu duten teknikari eta politikarien mailetan biodibertsitatearen konservazio ez da helburua. Papel batzutan idatzita da, baina ez da benetako ez estrategiarik, ez helbururik horri begirakorik, ez gure herrian, eta esango nuke orokorrean ere serioski ez eskala supraestataletan edo estataletan. Badaude araudiak, badaude helburuak, badaude hitz politak esango genuke, eta daudena da sekulako greenwashing kanpaina basatiak. Baina benetan gaur-gaurko, niainez mendebaldeko gizartearen egiturak eta ekonomikoari begira, hortik aparte gutxi, baina benetan gizarte kapitalista eta esango nuke ekonomia liberalizatu hauetan biodibertsitatea ez da. Ez da kontraesanean jartzen dalako sistemarekin, berarekin, esango nuke biodibertsitatean oinarritutako garapen ekonomiko bat planteatu beharko genuke, irauli beharko genuke. Sistema kapitalista ulertzeko modua beraz hori da daukan arazorik handiena planteamentua bera, errotik. Egiten dira zenbait kontu, adibidez, korridoreak eta aipatuko ezkizu, eta polipoliko jungo naiz, baina gutxi gehiago zuriketagatik baldin bada ere egiten da. Kontua da gian, ez dagoela begirada holistiko hori edo, eta adibidetzat ekarreta orain gutxi otsoaren kontuarekin izan dena ez. Ez dela gian hain ekintza ondorio zuzeneko praktika batzuetara etortzen, baizik eta eragin zabalago bat duela. Ez dait, ikuspegi hori baote dagoen, ze kontu batzuetan esan bezala, korridore batzuk edo babeseremu batzuk eta sortzen ari dira azkeneko urteetan ikusi ez ditugunak, edo horrez da, hobekuntza bat ikusi ote daiteken edo... Noraino kununtaz hitz egitea. Badaude obligazio legal batzuk, baina obligazio horiek ez dira etorri nere ustetan behintzat, beharretatik edo eta hausnartutako beharretatik edo hausnarketa kolektiboetatik eta hoien atzean egon daitezken ideologietatik. Datoz araubide batzutatik, onura publikoan izenean, hainbat konsenso historiko mantentzeak ekarri ditulako. Simpleki esango dut, Europako legediaren gatik espalitz gureak jai luke, gurean jai genuke. Ez dago natur kontserbazioari begirako EAE mailan ez da Nafarroan ere estrategia bat. Badaude ekintza puntualak, badaude araudi batzu betearazten saiatzen direnak, baina ez dago serioski estrategia bat ebaluatzen dena, baliabide batzun baita neurtzen dena, horri begirako guk ez eukitzeagatik esate baterako Euskal Herrian ez daukagu ez da biodibertsitatearen zentru bat ere. Ez dago. Era guztietako zentrua dazkau. Baina biodibertsitatearenik ez dago ezagutzeko gure basabizitza nolakoa den. Ez dago. Orduan,
Hoiek dia baldintzak, eta gaur-gaurkoz lurraldearekiko daukagun begirada da, lurraldea ustiatu al dugula legeak ukatzen diguneraino. Ze ustiatze hori da progresoaren, garapenaren edo ez, ekonomiaren erakusle. Hori da daukagun begirada, orduan, orain arte legedi eduki dugu, legedi bat Europatik etorri dana, erdibideratuta, hemengo bat ere bai betearazi ez dana, eta horren baitan jolastu dugu, baina ja eskala handiko azpiegitura jarri zaizkigunea maigenean, aurrenengo gauza egin duguna da, ahalik eta gehien hori oztopatzen duen legedia desegin, Eta ez hemen, Europatik hasi da, desereikitze hori da egoera. Eskala handituko dugu eta bete behar legalak ere aipatu dituzunez eta, bagoaz COP16 delako ora, eta badakit piztuko zaituen gaia dela, ez egitalako goi bileretatik zer espero den, bilera honetan zer espero den ere? Bilera honetan zer espero den estadu batzuk joan dira, hemen begire egun naiz, zarekin doan, nik uste hemen erreferentziazko eragilea esango nuke biodiversitari dagoen ezbintzat IUCN edala, eskala mailako, planeta mailako datuak ematen dituena, jasotzen dituena, han eta hemengo datuak eta maila horretako txostenak eta eskakizunak eta egiten dituena, eta urteak antzeko kontuakin damazki, eskatzen dena da planifikazioa eta ebaluazioa. Lurraldearen erabilerarena batetik, eta erabilera horretan biodibertsitatean eragiten den kaltearena. Ez da broma, zeigarren iraungipen masiboan sartuta gaudela, esaten dute eragile horrentza txostenak egiten dituzten ikerlariek. Iraungipen masiboaz ari gara, da bizitzaren sistema eraldatuko duen eraldaketa batetaz ari gara. Horren aurrean zer, dena dago egiteko, baina arreta jartzen da batez ere, eta jarri nahi dute lurraldearen azalera jakin bat leheneratzean. Nolabait nik horri deitzen diot, eukitzean, principio precaución esate zaio, ez dezagun suntxitu dena, jakin gabe zer den galduko duguna. Berriro diot, biodiversitateari begira gauz asko ez ditu, gehien ez dugu ezagutzen. Orduan eskatzen ari direna da, lurraldearen 20% gutxienez konserbatzea leheneratuta. Da, gizakiaren eragini gabe, edo eragin ezaguratsurik gabe, eta horta ekartzea, estatu guztiak, edo antolatutako gizatalde guztiek konpromisori hartzea. Hori garrantzitsua litzateke. Eta hortik aratago begiratu ditut araudi guztiak, eta eskatzen ari direnak dira neurria jartzea ingurumen eraginei. Eta neurri horietan baldintza batzuk, lehen esan dugun sistemaren dimensio horiek ez gainditzeko. Hor, zientzia jarri ditu, betetzen ez diren gutxieneko mugarriak, izan zeobisuriak direla, izan ozeanoen kutsadura, hor hainbat mugarri jarrita daude, eta gehienak industrializazio aurreko realidade bati erantzuteari begirakoak dira. Hau da, erregai fosilen erabilerak ekarri dituen ondorioen aurreko egoerei. Iruditzen dalako erdi oreka bat edo horregon aldala. Horri begirakoak dira, nolabait eskaera da gutxitu dezagun gure ingurumen eragina eta goazen biodibertsitatea neurtzen hasi ginenetik orain baina emaitza hobea geneuzkan garaiaietara. Eskaera hori da. Horta juteia, hortik zer esperu danik ezarrez. Eskaera ez da txarra. Ez, eta ondo da, eta eskerrak horri, gutxienez argazki bat ateratzen digulako realitatean, eta nik uste hortarako balio dutela. Gailur hauek horretarako balio dutela, argazki bat ateratzeko realitatearena non gauden. Baina hortik nik espero ezarrez. Espero beste batzuengatik espero beharko dugu eta eskala txikiagoan aritu eta landu beharko kontuak izango dira, naiz eta ikuspegi zabal batekin. Nik horretan gehiago sinistet. Nik ustet gizakiok atxikitzen garela ezagutzen dugun horretara eta maite dugun horretara. Nik ustet geure ingurunearekiko harremanak eraikitzen ditugunean ingurune horri begiratzeko moduak aldatzen direla. Eta hori nik ikusi dut, 1000 eratara, hori bizi izan duet ere bai, eta ustet hori posible dela. Ustet hori bai eragin dezakegula tokian, antropozentrismo itxu horretatik kanpora
begiratu, ez, inguratzen gaituen bizitzari, bizidunei eta gure ingurunari eta horrekiko atxikipena lortu. Nik uste hori posible dela, eta bueno, nire behintzat, nire lanbidean hori lortzen saiatzen naiz. Hortik uste dut aldatu daitezkela begirada asko. Geure bizimoduari buruzkoa eta geure ingurunearekiko eta geure inguruan dauden bizidunekiko dauzkagun harremanekiko. Hori uste hori kultura da eta kulturan eragiten da, eta uste dut hor bai, hortik iritsi gaitezkela pentsamenduak aldatzera. Eta uste dut tokian tokiko bizitzan edo tokian tokiko harremanei begirako bizimoduan aldaketak eragiten edo aldaketa bizi dituen pertsonak bestelako eskaletan ere hori modu horretara bizi duela. Hori uste dut ikaspen badala gure bizitzan. Da gainera etorkizun desiragarriak badaudela eta ikusgarriak direla, bestela ez ginen hemen egongo. Hori oso argi daukat. Bizidukun realitatea ez dela bakarra eta ez dela onena, hori oso argi daukat. Eta hori munduaren lekurik aberats eta errezenetako batean bizita. Hori da aitortu behar dalako. Lehenore zandet, atzo irakurtzen nun, zan 105 edo zango genuke munduko pertsonen 105 omen dauka 185aren aberastasuna. Eta gu 105 horretan kokatuta gaude. Bueno, igual 1,9 izango gara, aberatxez ari ziren, oso aberatxez, baina esan nahi dudana da, populazioaren oso portzentai txikiak daukala guk gaur daukagun bizi maila. Kontsumo material eta energetikoetan. Eta hala ere, hori horrela izan da ere, nik ez dakat zalantzarik, gure realitatea, gure bizimodua, ez dala, eduki dezakegun onena. Uste dut, asko murriztu itzakegula gure kontsumoak zoriontsuagoak izanez. Sinisten dudalako kontsumo materiala ez dala baldintza zoriontsuak izateko. Ba, itziber, Sarobe, argitasun horrekin itxiko dugu ongi iruditzen bazaizu egia esan ala delako, nire ustez ere bintzat. Ba, poste naiz. Eta zuri entzule ere, ba, ze esango izugu, eskerrek asko gurean izategatik, badakizu gaurko saioa ere ikusgai izango duzuela beste guztiekin batera argia.eus eta bizi baratzea atarietan, eta datorren astean, beste egonarria saio bat ere ikusgai izango duzuela. Ongi izan!